Eguraldi txarra izan dugu eta ala ere nahiko ondo jota nahi da, goizean badirudi mugimendua handia izan dela, arratsaldean tarte baten galdirik ongea, baina orain jendea ekartzen ari da. Dena den, eskertuko genuke oraindik eta gehiago ekartzea. Ea bilar aukera dago jendea gehiago ekar dezan, eta eguraldiak aber laguntze duen gehiago. Egia da, espero zen oso handia izatea mugimendua, gaur igual ez da, espero zen bezain beste biltzen ari, pentsatzen ege eguraldiak gati dela eta ez du asko lagundu, kartak ere kanpoan jarri dira, izeak eraman inditu, lekoa improvisatu behar izan da, baina bueno, egia biltzen, eskertze da, zerkendeak asko laguntze du eta diru asko egia biltzen. Lagundu daiteke alde batetik dirua emanaz, edo bestela janaria ekarriz. Janarien artean, batez ere, lenteja, garbantzu, bagarronak, arroz luzea, espeziak ere guztiko dituzte, olioa lima da beto, edo atun latak, edo sardina latak. Esnea, hauts esnea, eta barritan energetikoak ere. Horiek dira batez ere biltzen ari gana. Orain egin hemen biltzen, paletak betetzen dien, aldameneko lokal bat eramaten dien, zutzi digute lokal bat, eta gero astelenean emango dituzte zaporeaken almazen nagusira, biltegi nagusira. Gero beste talde badago, eta talde horrek egiten duena da, biltegira joan, dena ondo zailkatu eta ja prestatu trailer bat bete arte. Behin trailerra betetzen denen, Lesbosa bidaliko da guztia.